Mendi arteko sehaskatxo hau zurena da zuretan. Zure kabia egin zenuen baserri honen zuretan. Hemen ikasi zendun hizketan, kantuan ta gezurretan. Zuen bizitzak aragituta gelditu da ezurretan. Aita berriz Goiazko baserrian gaude, hau ze leku zen, gu gauden leku hau? Sarrerako atea hori zen, guretzako sartuta aurrez egon karrea, karrea horrek ez da izan gehiago esan nahi du, eta eskubiko aldea, sukaldea, eta ezkarreko aldea, olioteia, eta joia, lehio horren ezkerreko aldea, ganbela aurrea, behiak oten ziren, askak eta horren ganbela aurrea. Jolaseako edo, leku aukeran jarri ezkio, leku bat aukeratuko zenuke baserritik o baserri ingurutik? Etxetigen kanpora, gehienetan, etxetigen kanpoa txori bila beti. Eta bestela bengoien belarpila bat izatezen hor goien, eta goiko hirugarrengo plantatik enbera salto egitea, belarpila salto egitea. Hor belarra baldin mazion, metroko belarra, lehorra baldin mazion, goitiken horrea eskailetan gora jo, eta benga bertzen salto gartxea. Zure lehenengo oroitzapenak persona bezala nun hasten die edo noaino eramate zaituzte? Nire aitak 43 urte bete baldin mazitun, bete zitun 60an. Atxak bete zitulak oratzen zen? 43 urte bete zitun 43, 17an sortua. Sigurdu nik ere 54an sortua, nik ere 6 bat urtegin daukat, hola memorian lehenbiziko... Argazkia edo? Argazkia hori baino lehenagoko horribiliko ginen bueltaka, baina ez dut hola memorian. Argazki hortan ze ikusten duzu? Arraultza prejitu bat jaten zela, arraultza prejitu osoa. Agurtzen gero izan naiz, nola aitak 43 urte bete zituenean, nola eguardian ez gozaltzen, seguru asko, arraultza osoa prejituta. Nik doi baino lehenago usteet ikusten ginitula garai hartan, arraultza igual plateran zeuden bi edo hiru, eta denagan ogiakin bustita janez, Huxe, gogoan 43 urte bete zituelaik. Asko zabaldu da amesbidea eta frustrazioak ere hola etortzen dira. Garai hartan baserri xume baten 10 seme-alabetatik 7 ze amestu zezaken bizitzan edo ze pretenditu zezaken izan zitekeela? Mutiko esko horretan zer izateko, eredu bat izatekotan igual aizkolari bezala ikusiko. Aizkolariak desente sentitzen ginen, da pelotariak, baina pelotariak egin ez genuen ametsa egiten, zati frontoiare ez baizegon herrien. Aizkora berriz zaten genuen eskuan, ez da giba. Eta probatu zinean aizkoran pixkat edo? Bai, desente da, aizkora bai. Aizkora kendure egin ziguten guri, behizamak balkateak. Bai, zer dela da? Baina, ota egiz zurbilko aizkolaria. Horren aitatabiak, baina murumendia, igandea txalde baten. Eta noski herri sailen, paolizarra bota eta aizkora egin. Probatzen egin zinean? Probatzen noski egitze ginen. Eta behizamak balkatea etorri eta aizkora kendu ziren. Adibidez zuen umetako euskerazko hitzak eta zuen euskera asko galdu dira ordutik zuretzako. Ordutik ona edo goratzen dituzu guain erabiltzen ez dituzun euskerazko hitzak asko umetakoak? Desente, bai. Batez ere baserrian erabiltzen ziren lotzeko lurralantza tresnak eta gurdibelarrak lotzeko sokak eta sokan puntako antzaila. Eurrez egindakoa. Eta hori jauain ez da entzun ere iken. Soroan lantzeko tresnak ere, ez baiti erabiltzen, baina eozeinen memorian daude hoa indik, lau hortza. Baina, galtzeko bidean egon lehizke. Nera bezaruan eskola garaian da eskola bukaduta gero, zein zen zuen kontzientzi politikua? Kontzientziari buruz eta gure gurasoak zer esaten hori zen, uste gerra ondorengo isiltasun bat. Gutxietan hasi zen nire ustez, gure garaian, praile joandakoak, eta 16-17 urte konbentuan egon da ateratako horiek, hortik etortzen zen zerbait despertadorien uste hortik etorri zela, eta guretzak horrela etorri zen. Gure garaian hortxe hasi zen pixka bat, eta gero, klaro, lantokia jundagon, eta gero lantegietan, eta frankismoen ondoren gozea hortan, langile mugimendu
ez dakit zenbat partidu komunista klase, lantokietan patrikeak klandestinitatez bat, komunea jundan irakurtzeko, eta hortxe bueltaka, hortxe esanatu ginen nolaz baitxe. Alare, 13 urte zen ezkala hil zuten Txabi Etxeberri da hemendik ez oso aparten, orduan iritsiko zitzaizuen zerbait. Bai, baina zen guretzako zen suzesoz bezala. Orduan periodiko ikuste baldin behar tarteka zen, guretzako, gure ama bakit juntzela goizean, osteuna izango zen, ostirala zen, ozea eguntzen, Tolosa jongo zen, goizeko korreoan, eta bueltan etorriko zen iluntzen 7 erditan, eta etxea etorri zen informazioa, benta hundialde hortan, Guardia Zibilak bati besteak alde egin, gau hortan behintzat, hemen basoan, uste Guardia Zibilak leku guztietan zeudela. Eta hor topo itxezunak, alto eta beldurra galanta. Eta Jainkua zalantzan jartzen nola hasi zinen zu? 19 urten itxula edo, Patxi Astibia izkolariaren zea, lehengusua, Martin Astibia etorri duela antokia. Para esplikatu ziren egin eri, nuntzeon zea, gure hizkuntza, eta gure frankismoa, eta gure religioa, eta gure esplotazioa, eta gure kultura, eta hortxe ja, pekatu guztia horrentxe, zeru hortxe irikibu. Hasieran erabateko sinismenian bizi zinaten, eta bildurrian, eta gero berriz kontzientzi politiko, eta Jainkua ja ahaztu zenuten, eta beste fedea pixkat bazterrea utzi. Bi esperientzia horiek eukita, gaur eguntzuk nola asetzen dituzu, nola sentitzen dituzu behar espiritual horiek, nola bizizea horiekin? Mundu hau handikan ere, bezki ikuste baldin magenu, hau handikan ere nahiko bihurri eta esplotatu eta izorratu nola ikusten dugun, horrentxen transformazioan eta horrentxen aleginean eta personaren garapenean eta burua pixkat zuzentzearen bidean. Langile klasearen parte izatean kontzientzi hori bazenun edo langile klasea bazala eta zu horren parte zinela? Justu, nik entzute genuen lantokian, sindikatu vertikala da entzute genuen. Ez genekien zertzen ere, baina sindikatu vertikala da. Eta noski beste sindikatu iketzen, vertikala garri izan zen. Eta orduan, bazen, horiek hasi zuen lehenbiziko, txispa. Hortze honek Juanjo Martínez Leunda eta Alfonso Zalakain, eta gero hartu aparte, baina horiekin montatzen hasi ziren, maiatzan bata baino lehenago, lehenago esan dezagun, 1000 bete lehenago edo, asamblea bat lantokian. Hori zen, ja, totalmente klandestinua, baina asamblea, holako egun baten, asamblea lantokian. Langileak segurazko denak ez ziren jungo, baina segurazko gehien bat bai. Eta orduan, asamblean nola edo ala erabaki zen, hemendikan aurrea, gure rebindikazioak, asamblean bertan egingo zela talde bat, eta talde hori izango zela gure rebindikazioak negoziatzeko taldea egin zen. Eta orduan, lantegi guztietan bat zegoen orduan Komisiones Obreras, eta ORT, eta MK, eta Troskista, eta hor bat zegoen Kriston Movimentua orduan. Langile klasearen bazela ulertzen hasteko, eta langileen sarea zona hortan, Tolosa alde hortan, inguru hortan, egin zen, mugitu zen, eta hor bat zen. Eta langile borroka eta ideologia abertzalea nola uztartu zian? Piskat geroxo etorri zen hori, zatik gure Bilabonako eta inguru hortako lehenbiziko lantegietako lehenbiziko esnatze edo muitze hori horra izeuden Partido Komunistan Komisiones Obreras edo Partido Sozialistan UGT ez daki zer edo hor montatutako beste partidu ezkertiar troskista edo maoista delako hiek eta horrek urte batzutan zeukan movimentuarekin orduako eta ere sortua zegoen eta etak ere bazuen bere langileen frentea eta hor nunbait zungo bat ikusten zen, eta hor hasi zen ja Frente Obrero hortatik laia partidu abertzale bat bezala sortu zen, langile irautzaile alderdien ez dakizar. Eta gero horrekin batera zetorren, EIA-are sortu berria zen, eta EIA-ak ere orduan LAP sindikatua sortu zen, orduan nola edo ala uztartu zen langile klasea eta aldi berean abertzale. Eta hor, uste, labekin eta hor uztartu zen nola edo ala
langile eta abertzale ezkontza hori pixkat. Zuek ere Euskal Herria ikusten zenuten eta bere aldarrikapenak ere forma konkretu hartu. Forma hartzen ari ziren, da izan oski holtzan frankismoaren bukaera, azkenen urteetako arten politika instituzionala, arten etzeon martxan, etzeon autoeskundeik, eta autoeskundei etzeon neurrian, laboratorioko ez da bai da, azken orduan jende askok politikaz mundu ezagutzeko bide bat izan zen. Herri gehienetan zeuden alako kuadrilla batzuk eta norbait etortzen zen begiz jota, holako herri batetik bat eta mendi bita hortik hiru eta bildu eta asteburuko seminarioak hor etortzen ziren eztabaidan jartzen ziren gaiak, ez dute, hemengo nazionalismoak eta hemengo klaseak eta hemengo gizartea transformatzeko bitartekoak eta hor bazegon formakuntza bat bazegon gara hartan. Zu orduko ikastaro edo ikasitako hori ontzat juzgatzen ez horre balio izan zuen eta balio luke orainik ere. Bai, uste dut ondik ere esango nuke beharrezkoa dela. Gaurko gazteak izango nuke gizartea nola dagoen ezagutzeko badirudi komunikabideetatik, partidu politiko batzuetatik eta oso goiko burokrazietatik formatzen direla. Eta handik ere nik uste orduan egiten zen formakuntza hori oain ere aurrez aurreko zetikan. Orduan herri bakoitza eta auzoko herriarekin elkartzen zen, eztabaidatzen zen eta hor eta oaingoz teknologiakin egiten da, goi-goitikan denentzako egiten da zerbait. Proiektatik ateratakoak, herriko festak antolatzen hasi, diru pixkat irabazi, autobusakin eskursioa urbasa, herri gazteriko liberatua guri mundua nola konpondu gartzen esplikatzea etorrita, orduan bidan gu bihurtu genuen seminarioa 40 launeko ekipua. Eta gaina, hortzen monjan konbentu bat utxi gelditutakoa, oizpadoakin borroka pixkatin da paisaren bitartez, eta gure esku hartu genuen, hau ezein handia, guretzago. Eta horrean gendukan, afaltzeko lekua, politika eztabaidatzekoa, Etxamendin eta Pantxo Apelioan kantu guztiak entzuteko, kriston eskola genuen. Gero naizta konturatu ziren pixka bat, gure apaizein numait esan zioten azpeitian hor, kriston komunismo eskola zeola, marxismo eskola zeola, orduan giltza hori, fuera. Eta orduan, larun batean jun behar, apaizana, giltza, mango zigun, eutzigun utziko. Beti borroka. Langileak giro haren erdian hasi zinen bersotan? 75 edo 14an, zijoazten laurak zonda euskara. Eta orduan, greba hortan eondako hortan, lagun arte hortan, afari bat, ezean, zizorgilko pantxikatean. Eta ni bertsotan nintzen, noskuteinia ditut, ez da intentatu ere, Eta Inazio Iguara nubait bertsotan hasi eta bukatu itezin bersoarek. Eta ni orduan desente ingo ninen nozkortu, eta aregin puntuka hasi ninen nian apalondoren hartan. Puntuka, bersoa hasi eta bukatuta, baino, gero bat zegoen hor bidan ninen familia bat, zelaia tarroiek, eta horiek anai guztiek egite baizuten bersotan. Eta horietako anai zarrenetako egite bat egin, hirugarrenakin, urrakiko gainen, haren kotxean entrenatzen hasi ginen, joatan ni. Eta gero nire adinekoak berriz, gero okok bi, Jesus eta Andoni, eta hori berriz gure kuadrilla, mani leheno esaten duen zea hortan, bidaniko monjan txe hortan, eta nola baginen kuadrilla hori 30 launekoa, eta 30 launetatik ia aste bukaeraro izateguen bat ematen urtebetetzea, eta urtebetetzea izateguen afariakin. Izan duen gure entrenatzeko bertso eskola gure artekoa. Eta hortiken bidanitiken enkargua, unetia bertsotara juteko gazte batzuk edo hola. Eta nahian ni baino zarragoa, Bixente, eta usteiko Miguel Mai, ni baino bosoi bat urte zarragoa, eta guazen unetia. Baina ua baino lehen, Pantxikanen kantatuta gero, herrian bertan eta eizmendintare kantatu zenun, ez? Urrakitik anazpeitiko bideo hortan, lau basarri da. Eta hor Samieletan festa egituen ganbaran, txandaka, urte baten, basarri baten, urrengo bestean. Eta han, noski joteguan, erromeria, trekitixo eta gero afarian edo.
Eta hor, ni eta Andoni, eta izango ginen bidaneko betiko kuadrilako batzuk, eta lau baserritarroietatik bat guan gure osaba, eta gure osaban etxean tokatzen guen oski festak urte hortan, haren kanbaran. Eta nauzokoa, gai agartzen guri, hasi guaz, eta guatan ni bersotan. Jesus, Maria, ze, gure osaba eta izan, zau zer da, noiz azte, nola hasten dago bersotan. Eta gu bersotan entzun da, gure izeba eta osaba, saitun hasi joan txampaina botella guztutzen, txampaina ere egiten. Bueno, horren bertso saioatzea, ide luzea izango zen, o laburra izango zen, baina gure osabak eta izeba ikusteatik behe hiloa bersotan da beste bitaniko, etxe berriko bita. Eta gero jauan, pixkat alkartu ginen ere, zeakin, jokin arregi izizurkilko horrekin da, gua ja orduako bertsolari formatua, gu baina bertsotan aregin itxezin gara jartan. Ego horrekin batea, ez dakit nun, bidanin beste bertso saio bat elizan, Lopategi eta Muriza eta Jokin Oita, Nita, ez dakit zer, bertso saio bat Iñaki Muru ere bai, jo Albizorko festatan ere bai, hortxe bertso saioa, eta Beizaman ere bai, eta bidan, eta bertso saio batzuk golaxe, soldauzka jun aurretik batzuk, eta gehoz egin soldauskara, da soldauzkatik atea, eta beste irungo bertso saio, Igeldon, da urdun askatasun martza ibilalde, martxa hartan berriz jauzin mitinetan izatetuen, behar izatetuen bihiru bersolari, eta Geolizardi saria, eta han kantatuko ginen, orduan bai, Andonik eta Telleriak eta Ziardata, Arginaren eta Nita beste batzuk ere bai, eta irabazi zini Arginarenak, eta ni bigarren, eta hirugarren Ziarda, eta laugarren etzegit Olalde edo, Telleria edo, eta gero laizte iparraldea, eta ja bertsolaritza, ja pixkat eten da utzi ere bai, erabat utzi ere bai. Eta 83koan berriz intzien A eta B, eta B hortan nahizu guztia sartzeuan, eta gure belaunaldikoak, denak kantatzen da gaina aurrea. Telleria eta final erdian, Mendizabal ere igual, eta Murua ere, gure eta Lizasota Peña finalea ino, eta, claro, belaunaldi berri horrek hartu inimaizen lekua ere, eta, bueno, berriz hola burua pixka nekatzen hasi edo, gure artean pixka biltzen hasi, eta horra segituen urruinan inbertzala Lapurdiko sariketa, hola xampuneke kantatzea alkodik, ezponda naparra, baina Lapurdin nola bizi izan, Laka ere, Baigorrikoa baino Angelun bizi, Floren Namorizare hortzegon, Xanti Parragirre ere bai, eta Lapurdiko sariketa intzien, 87an. Bueno, 87an bat zegoen, nola tokatu ditzaitan, irabaztia tokatu, 87ko sariketa. Eta 89an, orduan, Naparroako edo Lapurdiko esaten den hori, finala ere Baigorren ingo zela. Horatzen iz. Eta hola, eta horrek esan nahi dik, kate hortan, urtero, Nafarroko txapelketa eta iparraldekoa bakarrikan, alkarrekin segituzula, 2003 arte. Zuen formazio politiko garai hori, pixkat bersotan hasteko garai horrekin batea, eta hori nolabait azkenen denak, naiz alde batetik fitxatu edo bestetik, gutxi gora bera borroka armatuak biltzen zuen horriten zan lan guztia garai hartan gutxi gora bera edo? Bai, borroka armatua hor zeon, da borroka armatua uste gaina azkenean borroka armatua egitezula aspiradora bezala muitzen ziren guztiak bere bildu edo bat enkarguak ikeko eta bestea informazioa pasatzeko eta bestea ez dakitzeri laguntzeko eta orduan zeon movimentu hori nola edo ala etaren barruan, zerbitzuan, inguruan eta eramatezun, hortikan eramatezun jende noski ez dena, hor zeuden betiko beste bide zehoiek, beste bide kaleo langileen klaseko alderdi ezkerreko baina, asko eramaten zuen, bereana. Eta eragiten zuen inguru guztian da. Zu bersoa pixkat politikaz kanpo ez, baina pixkat psikologia zabalago baten ikusten, noiz hasi zinean edo oraindik ere igual segitzen duzu bersoa hausnarketa politiko-sozialeako erraminta bezala edo pixkat zabalago ikusten hasi zinean bersoaren funtsa, noiz bait? Bai, guk bersotan eta
borroka politikoa guk bersoak ikusten genitun haren zerbitzura bezala. Eta gero noizbaiten entzun nunen bersolari gure adinekoen bat esan zuen, bersoa bera ere hizkuntzaren borroka bat izan zitekeela, eta nahi hasiera baten parrebria ematezien, baina denborarekin ohartzeiz, bai ez, bersoak hizkuntza indartzeko eta pixkana. Bertso eskola bera ere, gure ustez ez baizen bertso eskolik, eta gero bertso eskolak iparraldean ezagutu gendunen Xanti Iparragirre mugaz bestaldea joan da, beti esatezin Jon Sarasua eta hauek bertso eskolan hasi, eta 86ko finalea gehiatu baldin baina, hemen ere lan hainezkeo, Xanti, eta pixkana, iparraldean zeon zuloi nola bete, orduan bertso eskolakin, uste gabe lortu duen, posible zela. Baina Xanti Iparragirrei lehenbizik aldiz entzun da, bestelare gertatuko guan, beharrak beti bilatzeik, bere bidea. Lekuenare konturatu guan da, Santos Belokire bai, eta bertso eskola bat probatu urruinean, da gero endaian da, bidea uste gabe, batzutan agertzen da bidea bera. Zu nola goratzen duzu iparraldea joan beharreko momentua edo eguna edo? Kostiente zean polizia atzetik duzula eta ja alabauzko txoke batetik gan esaten duzula, baina bestela gure bila jozte horren da. Aldein eta aldein, izkotatu eta beste alde. Konturatzen da aldeiten dunean batek pixkat bere etxia eta herria eta familia utzita ze uzten duen atzean edo dana aurrea? Baina, abietze zenen, ezin duzu atzea behiratu, atzea behiratzea alperrik enda, eta beste aldeine pasatagoa merriz. Antxe egokitu, antxe agotatu, antxe bizi, gero baina iparraldea pasatzeak fisikoki iparraldea pasatzea, baina lehenbiziko mugimenduetan, hegoaldeko jendeak bizizia ala ere, dieselari pila bat antxe zegoelako, bisita asko zegoelako, garai hartan muga alde batea eta beste asko gurutzatzen zelako, orduan fisikoki iparraldean, baina lehenbiziko hilabeteetan da egoera hortan ile hegoaldea merriz ere, gero pixkana hortikan hasten da, kontaktua, lanbila, lanakin bertan eraikuntzan ere hemengo iparraldeko, Askaingo, Urruñako, Benioaneko, pixkana jendeak harreman hortan, jende ezberdinekin elkar bizitza batea. Eta berriz hasi zen momentu baten beldurra bizitzetan sartzen? Bueno, bai, batez ere gal garaian zetikan. Gal garaian, noiz nahi zeon, astero edo hilabetero, zeon golpea orduan, egunero lanea joan behar zuen personantzako behintzat, ni momentu baten Endaiesako atentatu egin, ni hartu nun nire burua pixkate kokatzeko, zetik egunero eta ordu puntualen joan behar zuenak, zen momentu klabeena igual. Uain nola ikusten duzu, iparraldean berso eskoletan egiten den lana, eta nola bizi duzu esperantza edo garai bat bezala edo? Probatuta gero ikusi da, lehenbizikoak txertatzea dela errexena, nahiz eta bertso eskoletan une askok ikasi, bera lekua bilatu ezin bat ere bihurtzen da gero, eta hor dena bihurtzen da komplikazio, eta dena aberasgarri, eta dena laguntzaile, eta baina denadek, azkenean denadek. Baina konpromiso politiko horren parte ere sentitu izan duzu? Bai, ni garai baten esan ezaken bezala. Bersolaritzak ze emango dio politikari, oi hasiera bateko inozentzian esaten, baina oain ja ikusten da, dena bihurtzen dela, dena dela hizkuntza, dena dela politika, dena dela bersoa, dena dela konpromisoa, militantzia. Kontatu zazu berriz hegoaldea pasazineanekoa, nola gogoratzen duzu egun hori? 83a zen? Eibarren saioa zen? Bai, Eibarren bertso saioa zen. Politiena zen, ni nola ez duen jun behar eta nola jun behar duen. Zeti 83an Nafarroko finalen Iruñan egin zen. Eta noski, Nafarroko txapelketa Iruñan egin. Arrozenak irabaziko zuen, segur asko, bigarren ez da egin zen. Eta gaur, nola hartzaino ezin den jun finalea, ni bagitan bukatutakoa nola kontatu zuten,
Arzaliusek ez baldin badu joan, ezin baldin bada joan ere Euskal Herriko txapelketara, juteko aukerai baldin badu, joango da. Eta baina orduan, bintzat, kantatzeko aukera bintzat, bai. Eta orduan endaian, ez zan niretzako aukera zazpit sartzen ziren barrua. Eta Urko Atxotegi justu zen zazpigarren. Eta 8. beste zeintzen hori, Teiletxea Anaia, eztia. Aitor, segur asko. Eta orduan, normalena zen, Urko kantatzea, 7. sartzen zen, da gaina justu iparraldekoa eta pare-parekoa. Eta orduan txapelketa nagusiko antolakuntzak kontaktuan jartzen da Urko Atxotegiekin, hau ez dela sentitzen, bersotan txapelketa nagusien kantatzen. 7. Kanpoa galditzen zen, orduan usteet, ensaio bat nindu zela ezpondakin edo, ezponda ez da finalean ere orduan ez zinuan. Orduan beste ensaio bat ez egizenen zen, beste batekin, eta orduan nire bila torri hona asuntoi. Baina kantatu berdu lehen daian, da gero, aurre. Eta gero kantatu eta gero, aurre aguteko bidea bezala. Eta Joserra Garziak esateziak, eta goin zein duzu Joserra Garziak, eta zei koñadoa esentzialai, nik ematen maldin daut, bueltan ekarri goin nik, ekarriko dut, Gero Nafarroko txapelketan ja finalia juten hasi zinen, eta Nafarroko txapela irabaztean iritsi zinen. Zuretzat pixkat helmuga batea iristea bezala izan zen, edo? Gainean garaiak eta nola jendeari, bere bersolariei, lehiak eta hori nik uste jende asko edukatu dela lehiak eta hortan. Helburu bat hori zen, baina nik hori behin Nafarroko txapelketa irabazi eta hortikan aurrean nik neukan egin nezakena ikusten mundia gutxi gora bera egin xamarra neukala. Hor, eta uste horrek eman ziala bidea bersoak, bersolaritza pixkat deskantzu hartzeko edo usteko edo zetigen. Hoi baina horago, ja ez neukan, ez nion ikusten bideik. Zin da bersoan funtsa guain zuretzako? Bueno, bat da bersotan ikastea bera, bestea da lagun artea, eta berastea, eta bestea da gizarteak eta mundua dauzkan materia guztiak lantzeko, ezagutzeko eta aztertzeko aukera ematen dula, zetien. Bersotan behar du nahi gaia jarri bertzen jo beti. Zu hemen atiak eta amak hasi zintuzten eta entzungo balute, zu bizitzei eman diozun buelta, pentsatzen duzu kargu asko hartuko lizuketela, guztua liakela edo? Seguro asko, haiek pentsatzen duen baina askoz gehiago indetala pentsatuko lehuteko seguro asko. Hala xeriz. Baina guain, nire uste nik minutan bizitza egin baizu. Indakoa da eta guain gurasoa berriz ikusiko balute esan goltu. Horri ikusi ginen hiltzeko arriskuan, bizitza guztia preso pasatzeko arrisku guztia egin da. Guain ikusiko balute, esango leheke, suerte esentea izan dugula seguro asko bizitzarekin eta pentsatzen dute. Zuk ere hola sentitzen duzu? Nire gara pentsatzen, bai.